Kaixo guztioi, higidura parabolikoko bosgarren bideoarekin goaz, bideo honetan bi gauza ikusiko ditu. Alde batetik, ikusiko dugu segarratzen den, ematen diguten angelua, angelu vertikala denean, irudian agertzen den bezala. Orain arte egin dugu angelu horizontala genukanean, bekusiko dugu zelan aldatzen den angelu vertikala ematen digutenean. Eta beste alde batetik, ariketa batzuetan eskatzen dute hegaldi denbora edo hegada denbora, hemen erratu naiz eta hegaldi jarri beharrean elgadi jarri dut, baina da hegaldi denbora. Zenbat denbora egongo da ba, gure egikaria edo pelota airean. Ariketan ikusten dugunez, esaten digu, pelota bat lurretik jaurti da, bale? Lurretik. Beraz, hasierako altura 0 izango da. 10 metro segundoko abiaturarekin. Lurarekin 30 graduko angelu vertikala osatuz. Angelu vertikala, horregatik jarri dut beltzez. Eta gero, zenbat denbora beharko du pelotak lurarekin talka egiteko, hegaldi denbora izango da, berriz ere lurarekin talka egiten duen, horretarako behar izan duen denbora. Beti bezala, ba, planteatuko dugu gure problema urrengo urratzak emanez, bai? Alde batetik irudia egingo dugu, gero datuak jasoko ditugu. Hau, kontu ze, ariketa honetan, bai? Angelu vertikala ematen digutenean, aldatzen den pausua hirugarrena da. Begaintzeko guztiak antzerakoak dira. Hau aldatzen da, bai? Eta, bueno, ekuazio orokorrak eta da higidurako ziren lortuko ditugu. Eta azkenik, ba, ariketaren baldintza ezarriko diogu. Eta galdi denbora lortzeko bi modu ezberdin ikusiko ditugu. Bale? Azteko irudiarekin, bai? Gure pelota lurretik abiatzen da. Bai, hortila lehenengo datu daukagu. I0 izango da 0. Hasierako altura 0 delako. Horretaz aparte, ba, bueno, ariketa guztetan bezala, lurraren hasierako posizio horizontala x0 baitare izango da 0. Esaten digute, angelu hau dela 30 gradu, eta horretaz aparte baitare, esaten digute, hasierako abiadura dela v0 berdin 10 metro zati segundu. Bale. Zer da hemen aldatuko dena? Eman digute angelu vertikala. Egin behar dugun gauza bakarra izango da. Angelu hau kalkulatzea. Guk beti irabiliko dugu angelu horizontala, inoiz ez vertikala. Beraz, fijatzen bazarete, bi lerro zuzen hauek lotzen dituen angelua izango da 80 gradu. Angelu zuzena ez da, bale. Hau 80 gradu badira eta guztira batera 80 sortzen badute, ba, kasu honetan, angelu hau emetik ona izango da falta zaiguna. 80, ken 80, hau, ken hau, ematen digu, 60 gradu. Beraz, guk erabiliko dugun angelua, 60 gradu izango dira, eta ez 80. Eta hau izango da, gure alfa. Bale? Alfa. Berdin, 60 gradu. Eta emetik aurrera eta berdin, eta normal jarraitzen du. Beraz, kalkulatzen dugu, sinu 60 gradu, eta kosinu 60 gradu. Kalkulagai horrekin, honek ematen du 0,87 eta honik 0,5. Kalkulatzen badugu V0 isa, hau izango zen 10 bider, goratu isaren kasuan erabiltzen dugula kosinua, beraz 0,5 berdin 5 metro zati segundu eta V0 i kalkulatzen badugu da 10 bider. 0,87 berdin 8,7 metro zati segundu. Goratu hau direla gure hasierako abiaduraren osagai horizontala eta osagai vertikala. Hau da V0i eta hau da V0x. Orain egiten duguna da bajarriko dugu beti bezala gure ekuazio orokorrak. Eta ekuazio orokor hauetan gure datuak sartuz, lortuko ditugu gure ariketari dagokion higidura ekuazioak. Isa izango da, 0 ez dugu jartzen, gehi 5 bider t. Ugazpi isa izango da, zuzenean, 5. Hau metrotan dago, hau dago metro segundutan. Altuera, hasierako altura da 0, ez dugu jartzen, eta bestea da, 8,7 bider t, ken 4,9 t karratu. Hau neurtzen da metrotan. Eta eskenik abiadura vertikala izango da 8,7 ken 9,8 bider t. Hau dira gure lau ekuazioak.
ikusten duzuenez, angulo honekin hau erabili beharrean hau kalkulatu dugu eta hortik aurrera ariketa jartzen du aurreko bideoetan egindako ariketen berdin berdina, bale? Orain hegaldi denbora kalkulatu behar dugu. Hau dira gure higidura ekuazioak, gogoratu hau guztia egiten dugula higidura ekuazioa lortzeko, hau metro segundutan. Eta behin hau eta euskagunean, bai, hau eta euskagunean, ba, hegaldi denbora kalkulatzeko kapasak izango gara. Eta bueno, falta zaiguna da hegaldi denbora kalkulatzea. Bi modutan egingo dugu. A modua eta nire ustez logikoena dena da kalkulatu nahi badugu zenbat denbora behar duen pelota berriz ere lurrera iristeko, ba, esarriko dugu i berdin 0 baldintza, hau da, noiz egongo den berriz ere lurrarekin kontaktuan, eta hortik kalkulatuko dugu denbora. Bai? Eta hau egiteko, ba, azken finean izango da hirugarren ekuazioa berdin 0 egitea, eta honela geratzen zaigu. Hau berdin 0 bada, azkenean hemen jartzen dugu 0, 0 berdin 8,7 ken lako maratxetek arratu, hau da bigarra mailako ekuazioa, baina nola elementu bat falta den, ba, ateratzen dugu T faktor komun bezala, hau bidera hau 0 izan bar da, hau 0 izan daiteke, edo hau 0 izan daiteke, hau 0 bada, lehenengo denbora, T bat berdin 0, eta hau 0 bada, lehenengo mailako ekuazio bat ebaztea da, eta denbora ematen digu 1,78 segundu. Hau izango da, hasierako unea, zeinetan pelota lurrekin kontaktuan dagoen, baina zaigu interesatzen, baizik eta onarte heltzeko behar duen denbora, beraz, hau izango da, erabiltzen dugun denbora. Eta hau da lehenengo modua. Ze gertatzen da? Kasu honetan, hemen nahiko erresa den bigarren mailako ekuazioa agertzen zaigu. Baina pelota hemetik hasi beharrean, ba, altura batetik hasten bada, hemen agertzen zaigu bigarren mailako ekuazioa, zeinetan hasi behar garen formula erabiltzen eta batzuetan pizkat aspergarria edo luzea izan daiteke. Beraz, badago beste modu bat, bigarren modu hau, eta beti nik badaukat klasean ikasle bat etengabe galdetzen diala ea bigarren modua erabili dezakegun, eta nik beti esaten diot ezetz, así que bideo ikusten duenean ez dakit zerratuko den, ez? Eta izango da hurrengoa. Ni kalkulatu dezaket zenbat denbora behar dudan pelota ona gora heltzeko, bai, altura maksimoko baldintza erabiliz. Askotan ariketa batzuetan eskatzen dizuete zein den altura maksimoa eta gero galdi denbora eta berriro erabili dezakezue emetik lortutako informazioa da, pixkat ekonomitzatzea horretik egindako lana. Kalkulatzen baduzu zenbat denbora behar duzuen ona gora heltzeko, gogoratu altura maksimoaren baldintza dela abiadura vertikala berdin 0 izatea, bai? Hau da, horretarako erabiltzen duzue, laugarren ekuazioa. Laugarren ekuazioa beti izango da lehenengo mailako ekuazioa, beraz, errezago agertzen zaizue. Izango da, 0 berdin 8,7 9,8 t. Hemetik askatzen baduzue t, t da, 8,7 zati 9,8. Kasunetan ematen digu, 0,89 segundu. Eta, nola hemen, airearen marruskadura ez dugun kontuan hartzen, eta oso higidura ideala da, emetik ona gora arte heltzeko behar duen denbora, eta goitik bera heltzeko behar duen denbora berdin-berdina da. Ez dizuta salduko zergaitik, energiaren kontserbazioarekin azaldu daiteke, baina zuek ona hartzen duzu eta listo, kalkulatzen duzu zenbat denbora behar duen ona arte heltzeko nahiko erza dena, egiten duzu biderbi, hau da, hartzen duzu T egaldi, izango da 0,89, bider, bi. Eta honek ematen dizue, 1,78, hain zuzen ere, aurretik kalkulatu dugunaren berdin-berdina. Eta honela, ba, ikusi dugu alde batetik, angelu vertikala agertzen zaigunean, zen aldatzen diren gauzak, eta beste alde batetik, hegaldi denbora, bai, kalkulatzeko modu bat, eta modu hau, ba, bueno, ba, luzegia denean, ba, beste modu hau erabili dezakegu. Bideoa gustatu bazaizue, eta horrelako gehiago egitean nahi baduzue, ba, bueno, ba, idatzi dezakezue bai Twitterreko kontuan, fizikasi deitzen dena, edo beste hemen iruzkinetan jarri dezakezue. Horretaz aparte, sakatzen baduzue logoan, ba, joan zaitezkete zuzenan nire kanalera, egun bideo baino gehiago daukat momentuz, eta, bueno, gustatzen bazaizue jarraitzaile bezala jartzen zarete, eta bideo gehiago igotzerakoan, ba, hori, notifikazio bat agertuko zaizue. Eskerrik asko, eta gaur.